Berriz, batzuei lehenengo aldiz ontsa etorri zaretelako, beste batzuei azadetela jo egoizian ziarremen bueltaka, labur, ni Roberto Altzerreka naiz, hemengo langilea eta Euskara Batzordeko kidea. Ohar batzuk labur. Etorri berriz, sakelekoak behin eta berriz entzuten ari dira. Eskatuko nizueke edo isiltasuna ipintzia, edo itzaltzia, traba ondixetzen dutelako. Dokumentazioa kanpoan da kasue. Oinengo dira nitzaldien dokumentazioa, ez baduzu hartu, sarreran daude, kopixak hartu alizateko. Norbaite bertaratzea agiria beharko balu, goian eska dezakezue, harreran, esateko hemen onzaretela, jaki badakizue hau interneten bidez ematen ari dela zuzenean, eta baita aldi bereko itzulpena zerbitzua da hola. Si alguien no se arregla bien en euskera, tiene la posibilidad de coger unos cascos para escuchar la traducción en castellano. Gogoratu, mesedez, bukaerakuan ebaluazio horri bat dakagula dokumentazio barruan, gogoratu betetzen, importantia da guretzat, eskertzen dizugu, betetzia. Eta, hemen Mikel da aretontako lehenengo izlaria, emunetik datorkigu, barkatu, aixe, barkatu. Eta bere gaia, aurkeztu du hemen bere lehenengo gardenkian, administrazioekin, badauz erregin eta mestetei kontroletako baldintzak beteteko gida. 15 minutu da gazo, Mikel, badez bat gehiago, bale? Eskerrik asko. Zuri, Roberto. Ekin egingo dugu. Gaia da, administrazio kontratuetako baldintzak betetzeko gida. Normalean, gai honen inguruan, enpresek egitze dute batetik zergatik, kaldera batzuk, zergatik, zertarako, nola, eta importantena, zenbat. Orduan, hoiei erantzuten saiatuko gara, eta 3 gakoren inguruan, eta azpitituluan daude. Elkar bizitzaren inguruko ideia batzuk aipatuko ditugu, eraginkortasuna eta profesionaltasuna. 3 klabe horien inguruan nahituko gara. Elkar bizitza, berdintasuna. Bertan ikusten ditugun, simbolizatzen dituzte 2 kolektibo, gaur egun gizartean borrokatzen eta lantzen nahi den gai bada, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna. Badago beste diferentziarik 2 pertsona horien artean? Bai. Bata euskaliztuna dela eta bestea erdaliztuna. Eta gaur egun, geroz eta jende gehiago gure gizartean, geroz eta euskaliztun gehiagok, nahi duguna da beste erdaliztunek ingles batek Londonen, aleman batek Hamburgon, espainol batek Toledon, incluso espainol batek Euskal Herrian, gaztelania hiztun batek Euskal Herrian dituen eskubide eta aukera berdinak edukitzea. Eta hori elkar bizitzarako ezinbesteko gako bat da, berdintasunarena. Hain zuzen ere, uztailan, The Economist aldizkariak, Espainiari buruzko blogean, Espainiari buruzko artikulu bat argitaratu zuen, nola egin lurralde bat edo herrialde bat guztiontzat. Eta bertan aipatzen zuen azkeneko paragrafoan, hizkuntzak, Ukrainiako paralelorikotasuna egiten zuen, hizkuntzak, espainolek, Espainia hitz egiten dian hizkuntza guztiak beretzat hartu beharko lituzketela. Europako beste herrialde batzutan egiten den bezala. Eta horiek ikasi eta erabiltzeko horien nire hitzetara ekarrita. Hori planteatzen ari balin bada The Economist Espainia mailan, Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan, ez litzateke herritar guztiek ez lukete pentsatu beharko eta ez lukete hizkuntza guztiak beretzat hartu ikasi eta erabili behar berdintasun maila batean aritzeko. Demagun, kontuan euki, demagun egiten dugula deialdi bat eta 100 euskal herritar ekartzen ditugula bertara, bat beti berandu, mintegira bezala. Eta zer gertatuko litzateke? Ditugun datuen arabera, momentu honetan, Euskal Herriko herritarren 27% elebiduna da. Euskal Autonomia Erkidegoan 32%.
Gipuzkoara etortzen bali magara, ehuneko 53. Gipuzkoan jendeari galdetuta, ea euskara sustatzaren alde dagoen, ehuneko 75 baietz dio. Euskal Autonomia Erkidegoan jendeari galdetuta, esaten du, ehuneko 81 esaten du, mundu guztiak daukala eskubidea euskaraz edo gaztelaniaz hartatua izateko. Eta azkeneko datu bat, bakarrik ehuneko 17 dago euskara sustatzaren kontra. Hori gure gizartearen egungo argazki bat da. Horre gehitu diezaiokegu, momentu honetan daukagula inoizko belaunaldirik prestatuena, elebidunena hobekien formatua, alfabetizatua, gaur goizean atara da pare bat aldiz. Zer gertatzen da? Justu hilabete honetan artikulu bat berrian, ikusi nuen Iñaki Antiguedarena, eta berriako kazetariak atarazun ideia bat nabarmendu zuen. Eta da, gaur egungo indarrean dagoen sistemak ondasunak sortzen dituela, baina baita ondamenak ere. Eta ez dituela berdin banatzen. Bai? Ez dituela berdin banatzen. Ondasun eta ondamen horiek. Kontua zer da, nire iritziz, eta karrita berriro ere emakumeen genero berdintasunaren gaia berriro ekarrita, kontua da, pertsona batzuk, privilegio batzuk dituztela hizkuntzaren ikuspegitik, gure herrialdean, eta galdu egin beharko lituzkete, jetxe egin beharko lituzkete prestigio horiek, privilegio horiek, parkatu, berdintasun batera pasa gaitezen. Alegia, lehentasuna eman bertzaio, euskaldunei diskriminazio positibo bat egin behar da, nolabait parekotasun egoera edo berdintasun egoera batera iritz gaitezen. Hori egiteko, izan daiteke hainbat kontu, hain ez duguna sakonduko, arnasguneak, funtzioak, edo sozialak, edo hainbat kontu izan daitezke. Iruditzen zait oso idea importante dela eta enpresek horren jakitun egon behar dutela. Beraiek ere elkar bizitza sustatzeko gako importante bat dira. Eta lortzen dituzten ondasun eta etekinetatikan zati bat gizarteari itzuli behar diote eta euskaliztunei ere itzuli behar diote. Nola egin hori? Motibatu saioan egon zineten, zuetako batzuk, arpegi batzuk ikustutan bertan ere izan zinetela, Peio Jauregik botazun ideia bat nire hitzetara ekarreko dut, berak esaten zuen, oso zaila da gizarte osoa motivazioaren bitartez lortzea zerbait egitea. Bai? Lehenengo pentsamendu aldatu eta gero ekintzara eramatea. Erresagoa da aldiz lortzea ekintza bat egitea jende askok eta horrek denborarekin pentsamendu aldaketa ekar dezake. Eta gu prestatzen ari nintzala, hori adibide asko ditu, esate baterako, berriro ere berdintasunarena, gainera berdintasunaren gaian lortu da gizarte osoan leku askotan pegatin hau ikusten dugu. Bai? Erasorik ez, indarkeririk ez. Bai? Egunen batean lortu beharko genuke hizkuntzaren inguruan ere holako kartel gehiago egotea kalean. Ekologiarekin ere gauza bera egiten da, edo osasunarekin ere bai. Ekologiarekin esate baterako, hau ikusi dut, pakto berde, zuek uste duzu pentsatuta dagoela euskaldunentzat? Niretzat, hau mikroeraso bat da. Justu buruz bera egotea, badago diseinatzea modu horrekatuago batean, edo, hortan ez dugu sakonduko. Orduan, instituzioek gaur egun sustatzen dituzte beste arlo batzutan, tabakismoa dela, alkoholismoa dela, minbizia, ingurumena, berdintasuna, hainbat kontutan. Instituzioek nire iritziz bide horretekan jo behar dute arlo honetan ere bai. Zergatik? Eraginkorrena delako. Merkeena eta naturalena. Beste politiketan ere egin egiten delako. Orduan, bonbilla ekologikoak bezala, instituzioak eraginkorrak izan beharko lirateke. Gizon hau, ezagutuko duzue, baina hau prestatzen nintzala kontatu zidaten gauza bat, eta oin dela 30 urte bere gobernuak planteatu ziela enpresei berarekiko harremanak katalanez izan behar ziela. Horrek, ekarri omen du, gaur egun Kataluniako enpresetan, besteak beste, ez da faktore bakarra, badia faktore gehiago jakina, horrek asko lagundu du gaur egun Katalunian, hainbat eta hainbat enpresek katalaneriko hizkuntzarekiko duten jarrera hori sustatzean. Euskal Herrian, Eusko Jaurlaritzatik hasita eta beste instituzio batzuk hizkuntza irizpideak ezarri egin dituzte, bai? Hemen dakagu azkenekoa izan da, Gipuzkoako Foru Aldundia eta hainbat udaletxek. Bide horri heldu diote. Txostena
aztertzen baldin badugu, aipatzen ditu 5 kontratu mota, obra kontratuak, herri lanen emakidak, zerbitzu kontratuak, zerbitzu publikoen kudeatzeko kontratuak, hornidura kontratuak, eta irizpidea jartzen ditu, alde batetikan, herritarrekiko, hizkuntza paisaia, hizkuntza gaitasuna, administraziokorekiko erabilera, bai? Herritarrekin erabilera, administrazioak erabiltzen duen bezala. Administrazioak sarri eta baldin baduka euskaraz izan behar duela, euskaraz eta gaztelaniaz, horren arabera inberko luke enpresak. Hizkuntza gaitasuna, planteatzen duena da, administrazioak bere buruarentzat daukan bera, bete beharko luketela, besteek ere bai. Beraz, gomendatzen da C1 edo, hobesten da C1, baina besterik ez baldin bada, B2, eta segun zelanetarako B1. Hor ikusiko duzuen adibidean, ikusiko duzuen bezala. Hizkuntza paisaia, errotulazioa, softwarea, segun ze euskarri dian, euskeraz edo elebidun kontratuak administrazioak bere buruari ezartzen dionaren arabera. Erabilera administrazioarekin gauza bera. Administrazio horrek bere buruari jarri dion erabilera izpideen arabera eskatuko dio enpresari. Alegia, enpresari ez dio eskatuko, bere buruari eskatzen ez dio nefar. Eta irizpide horiek jarraipena eta ondoriak izango dituzte. Alegia, kontratutako beste dozein baldintzekin bezala, ez betetzeak ondorio batzuk izango ditu. Zaitezki izunak edo kontratua bera haustea ere bai. Hori da planteamentua. Ostras. Hau pasatu egite duz, nire bersioan etzan egon behar testu hori. Kontatu egin behar nizuen, zuek dakazu idatziz, baina nik hori ez nizuen erakutsi nahi, parkatu. Eta hor gatoz enpresara. Enpresari zer eskatzen diogu? Enpresari eskatzen zaio profesionaltasuna. Eta modu profesional batean erantzutea erronka honi. Hizkuntza txertatuz enpresaren kudeaketan. Garrantzi duenari espazioa eta denbora emanez. Berriro esaten dut, inoiz baino elebidunagoa eta kontzienteagoa da gizartea. Gaur goizean kontzientzia hitza ere entzun dugu neko osenki. Eta jabetuta, enpresak zenbat eta elebidunagoa izan, orduan eta kompetitiboagoa dela. Orduan, zate baterako, zabor bilketarako enpresa bat, kontrato bat, 8.000 euro. Urtean, biderla urte. 20 langile, 16 gaitasunik ez dute, eta, pentsatzen dugu, lehentasuna 8 eduki dezaketela, edo ezinbestekoa izango litzatekela. Zurrogazio kaso bat izan daiteke. Orduan, guk zer planteatzen diogu enpresai, hau da, pixkat, beraiek egin dezaketen zerbait. Eta da, gaitasunen mapa bat egin, lehentasunak ondo zehaztu, zurrogazioa baldin bada, kompromiso eza jartzen du irizpideetan, negoziatu inberko leitzatekela zerekin, ez dira baldintza berak zurrogazioa izan edo ez. Azkenean, langileak jaso egiten dituzu, hori ez dituzuzuk jarri, formazio plana eta sentibiratzeko saioak. Orduan, guk normalean egiten duguna, adibide bat da, baina da, Excel batean, prestatu dezakezu, langileen izenak, ze maila daukaten, ze maila uki beharko luketen, lehentasun batzun arabera sailkatzen dituzu, eta horatarako zaizkizu, batzuk lehentasun handiagoa dutela, beste batzuk baino. Hori izan daiteke, modu mekaniko bat, aurrena egiten duzuna da, lanpostuari perfila, baina administrazioak esarri egiten du, ze hizkuntza eskakizun uki beharko lukeen, badaukau referentzia bat, igual, enpresa batzutan ez dakite, baina IBAPek erabili izan duena, zer urratxetik abiatzen baldin bada, eta bigarren hizkuntza eskakizuna, B2 atara behar baldin badu, 1.770 bat ordu aurrikusi beharko lituzke. Horren, lehentasunak, lanpostuaren ezaugarrien arabera, helburuarekiko hurbiltasuna, eta horrek kostuarekin zer ikusi daka, adina, kontratu mota, Euskaldun dentsitatea departamentoan horrelakoak izan ditezke. Bakoitzak aukeratu egin behar du berea. Guk gomendatzen dugu, azkenean, analizatzea ondo, zein dian enpresa horretan lanpostu giltzarriak. Zabor bilketan, egongo dira pertsona batzuk administrazioarekin egiko dutela harremanak, beste batzuk bulegoan, eta gainontzekoek egongo dira bilketetan. Eta bilketa selektiboa esate bateko baldin bada, lokal, lekuetara joan behar dutela, gutxienez bietako batek gaitasun minimo bat edukitzea harremanetarako. Labur bilduz, kontuak izan ditezko lako zerbait. 12.000 eurotan, 18.000 euro artean, urtean, egin daiteke zerbait. Ari gara ezaten, 8.000 eurotatik, satitxo hau, eskaintzea euskarari. Jakina, gehi lanorduak, eta aholkularitza beharko balute, merkatuan gaudenetako batengana jotzea.
aurkezpenetan ez dut oain sakonduko, baina analisia egina dakazue. Ordu kopurua, bider matrikula prezio estandarra hiriburuetakoa, para, kontuek ze ematen dute. Orduan, batetikan euskaltegira jun eskero, eta bestetikan, lantokian bertan formazioa ban eskero. Orduan, 10 pertsonei, 6 pertsonei, bai? Edo, eta oso importantea da, ikusi duzue kopuruak neko handiak direla, badago oso importante bat, eta da, bereziki zurrogazioa ez duten entzat, edo aurrera begira, eta da, zuzenean kontratatzea langile formatuak. Bai? Gaur egun gizartean esan dugu berriro, elebidun prestatu asko daukagu, inoiz eduki duguna baino gehiago. Zurrogazioa baldin bada, 6.000 eta piko eurokin egin daiteke. Bai? Formazioa, eta baita, esate baterako, 100 dokumento, bi orrialde, 1.800 karaktere, prezio gutxi gora berako bat, 3.600 euro. 180 euro, 1.800 euro, kartel batzuk, ez da dirua, 800.000 euroko kontrato batean. Eta oso importantea dena da, hartzen dian neurri horiek hartzea testuinguru global batean. Nolabait, konpromiso bat hartzea gai honekiko. Bai? Profesionala izatea. Arginano, sukaldari hona da. Eta simple sukaldatzen omen du. Baina badoka beste gauza bat. Ikusten duzue zikinik edo zerbait desordenatuta. Arginanok, bere garbizaletasun horrekin transmititzen duena da, balio handiago bat ematen dio profesionaltasunari. Hori berak badaki. Eta horregatik egiten duena. Eta horregatik jende asko estimoen doka bereziki Euskal Herrian. Profesionaltasuna ez da nire lengusuari ematea teksto bat euskaraz dakielako berak itzultzeko. Profesionaltasuna da gaia serio hartzea eta zure kudeaketan integratzea. Gainera, lenguan enpresa batean bukatzen nahi niz. Eskerrik asko Roberto. Lengua batean, enpresa batean, persona batek esan zean, euskara ikastea langile bati izatea, hori inposatzea da. Erdalduna, Bueno, erdalduna. Ez du euskaraz hitz egiten, beak esan zean. Hori ez, parkatu. Harinatzaio, lana hobetzeko eskaintza egiten. Harinatzaio, gauza gehiago ikasteko aukera ematen, eta gainera ordaindu egiten diot. Hori, beste gai batean izango balitz, denok jongo ginateke itxuan. Zergatik euskararekin ez. Eta honekin gauza bera, zurrogazioan hartuko duen enpresa batentzat, lana da, gaitasunak eskuratuko ditu, bere beste arlo batzutan da beste leku batzutan lantzeko, eta gainera, moskinetatik atara dezake, dirua nolabait eman egiten zaio originalizateko. Bai? Eta iruditzen zait, argumentu hau erabiltzen joan behar dugula. Azkenean txipa aldatzea da. Bai? Eta, bukatzeko, instituzioak egiten dutena, tanta txiki batzuk izan daitezke, baina tantak bakizuz egiten duten. Azkenean, berein inguruan eragin bat daukate. Bai? Esate baterako, kalkulo azkar bat eginda, Gipuzkoan egon baldin baditezke 50.000 enpresa, 28 udalerri bakoitzak 50 enpresengan eragingo balu, 4.000 laurin izango lirateke, Gipuzkoako enpresen 8,8. Niretzat bada zerbait. Eta urak badakizu zer dakarren, lorealdia. Bai? Eta nik uste dut hori dela etorriko dana, eta eskerrik asko, jarriko dizuet nire azkeneko hitzaldiko diapositiba, uste dut gaur pixka tarrakazta gehiago izan duela, bi behintzat ez dira zaretelako lokartu. Eskerrik asko.